1984tik aurrera euskarazko aisialdia sustatzen egon gara aiaraldeko txoko desberdinetan. Eta 2020 urtean, zer? 2020 urterako proiektua berriztu dugu, eta 3 ildo nagusitan banatu dugu. Elikadura ildoa. Jaten duguna garelako premisapean, baratzera txangoak eta sukaldaritza tailerrak egingo ditugu. Ikuskizunen ildoa. Ikusten duguna egiten dugulako esamoldean oinarrituz, 3 adarretan banatzen da atal hau. Zinema proiekzioak, antzerki tailerrak eta kirikino irratia sustatuko dira honetan. Egonaldiak. Izotz pistara irteerak, tertangako asteburu pasak eta bestelako ekintzak egingo ditugu. Baina nola aterako dugu hau guztia aurrera? Eta hau guztia aurrera ateratzeko, bazkideak behar ditugu. Zu edo zure familia izan zaitezkete bazkide. Opari bat urtean. Ekintzetan deskontuak. Lehentasuna ekintzetan izena emateko. Informazio guztia jasoko duzu. Eta zozketetan parte hartuko duzu. Zu bakarrik bazkidetuko bazara, 2020 urtean 15 euro ordaindu beharko dituzu bakarrik aipatutako guztiagatik. Aldiz zure familia bazkidetuko bada, 25 eurokoa izango da 2020ko kuota. Informazio gehiago kirikinotaldea.eus web atarian.